Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, grafiken ariketa bat egingo dugu. Ariketa honetan hurrengoa esaten digute. Puntua hauek edo data hauek ematen dizkigute eta grafiko honetan irudikatuk beharko dugu. Kasu honetan esaten digutena, sopa bat ematen digute, hasieran 80 graduta ditugula eta 5 minutu pasatuta gero bere temperatura 39 gradukoa dela. Beraz, jakin behar dugu puntuak bai horrela, horizontalki edo vertikalki irudikatu ditzakegula. Gauza bera izango litzateke hemen denbora eta temperatura jarriko bagenu eta hemen 0,80, 1,60, 2, 50, 3, 54, 4, 40 eta 5, 39 jarriko bagenu. Beraz, hau eta hau gauza bera izango litzateke. Hemen akats bat jarri dut, gogoratu behar duzue beti unitateak jarri bat dituzula. Bestela, esandako aurreko bioetan, ez dakigu graduak, minutuak, elefanteak, arbolak zer dien. Beraz, denboran bebai, minutuak. Behin hau jakinda, ardatzetan unitateak jarri behar ditugu. Beraz, denboran nun jarriko dugu, hemen edo hemen. Normalean, isa aldagai independientea izaten da. Kasu honetan, denbora izango litzateke. Ze denbora pasatzen denean, temperatura jeizten da. Ez da temperatura jeizten denbora pasatzen denean, ez. Denbora pasatzen denean, temperatura jeizten da. Beraz, esango genuke, garrantzitsuena denbora dela. Eta isa ardatzean, temperatura jarriko genuke. Beraz, oin, hau jakinda, puntu hauek irudikatuko ditugu. Eta hori ikusiko dugu nolako grafika ateratzen den. Denbora, lehenengo ardatzetan barkatu zenbakia jarri behar ditugu. Beraz, hemen 0 izango genuke, hemen minutu bat, 2 minutu, 3 minutu, 4 minutu, eta azkenik 5 minutu. Hemen temperatura jarriko genituzke, hemen 20, hemen 40, hemen 60, eta azkenik 80. Beraz, denbora 0 minutu denean, temperatura 80 gradukoa da. Hemen izango genuke lehen puntua. Bigarren puntua, minutu bat pasatu ostean, temperatura 60 minututara jetxeko litzateke, 20 gradutara barkatu. Beraz, bat izango genuke, eta hemen 60. Beraz, hemen izango genuke bigarren puntua. Hirugarren puntua, 2 minutu pasatu da gero. 2 minutu hemen izango genuke, eta 50, 60 eta 40 artean, beraz, hemen izango genuke gure hirugarren puntua. Laugarren puntua, 4 minutu pasatuta gero. Hemen izango genuke, eta bere temperatura 54koa izango litzateke. Adibidez, 54 gutxi gara bera hemen izango genuke. Bosgarren puntua, 4 minutu pasatuta gero, hemen izango genuke, temperatura 40 gradutara jetxiko litzateke. Eta azkenik, 5. minutua 39. Beraz, justo 40 azpian izango genuke, gutxi gora bera, hemen izango genuke. Beraz, orain grafika irudikatuko bagenu barkatu, forma hau izango litzateke. Forma hau esponentziala da ditzen diogu. Zeratik hasieran hain eguro jeizten dan, temperatura aldaketa oso altua delako. Gude emagun hemen 25 gradu ditugula eta hemen 80. Hau da, temperaturaren gradientea oso altua denez, hasieran oso aguro jeizten da temperatura. Gero, hemen bukaeran, temperatura ambientea ditzen dena hurbilago dagoenez, temperatura ez da hain aguro jeizten. Hau termodinamika ditzen da eta agian aurrerago bideotxo bat ikusi dezakegu. Baina hau ja, bigarren batxilergoko edo unibertsitateko mailakoa da. Gogorarazi hau lehen kuadrantea izango litzatekeela, bai isa zenbakia minutuak eta bai
temperatura gradu zentigradoak positiboak direlako, beraz esango genuke, hau dana lehen kuadrantea izango genukela, dena positiba delako. Beraz, hau izan da dana. Mi esker ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.